Nik uste hor badaudela bi elementu laguntzen digutenak ulertzen emaitza. Edo hiru esango nuke. Alde batetikan apustu etxeetan ikusten genuena. Apustu etxeak esango nuke inkestak baina fidagarriagoak direla. Ze inkestak norbaitek ordaintzen ditu, eta normalean horren atzean badago interes bat, ezta? Eta apustu etxeetan jendeak bere dirua jartzen du. Eta apustu etxeek argi eta garbi esaten zuten aspalditik eta atzora arte Trumpek irabaziko zuela. Bigarren zantzu bat ere bazegoen, zala Jeff Bezos, oso Trumpen kontrakoa, Amazonen jabea eta The Washington Post egunkariaren jabea, eskatu zion The Washington Posteri ez lerrotzeko hauteskundeetan, hau da, ez eskatzeko botoa demokratentzat, gauza raro badana. 2008an eskatu zuen demokratentzat, 2016an eskatu zuen, 2016an sekulako talka egon zan Jeff Bezos eta Trumpen artean, Jeff Bezos egon zan oso Hillary Clintonen ondoan, eta eskatu zion neutral mantentzea edo deia hori ez egitea. Neutral ez da izan, demokraten alde egon da, The Washington Post, baina ez du eskatu esplizituki botoa, New York Timesen egin duen bezalaxe, ezta? Seguruenik gertatu baldin bada Jeff Bezosek bazekielako, seguruenik Trumpek irabaziko duela, eta bere negozioa, Amazon batez ere babestu egin nahi du. Eta gero bazegoen hirugarren elementu bat. Orain dela 2 egun, okarrez baldin banaiz, 2 egun, Michiganen Kamala Harrisek bapatean bolantazo bat eman zuen, eta hauteskunde kanpainako mitin horretan, esan zuena zen, bakea bilatuko zuela, sustatuko zuela ekialde hurbilean, Palestinako autodeterminaziorako eskubidea egikaritzeko neurriak hartuko zituela. Non egiten du adierazpen hori? Michiganen populazio musulmana oso importantea den estatu batean, bereziki libandar jatorriko populazio handia dagoena eta palestinar jatorrikoa, mugimendu nahiko desesperatua zirudien. Jakinik, Amerikako estatu batuakek daukan eta bere administrazioa daukan implikazioa Palestinako genozidioan, eta jakinik hauteskunde kanpaina guztian zehar AIPAC eta lobby sionisten menpe egondala, eta beraien mesedetan eginiko adierazpenak egin dituela egun bat bai eta beste bat ere bai.